argi daukago gaurko benetako protagonistak direla alde batetik nola ez Yolanda bera eta beste alde batetik beraren familia, gurasoek, anaia, lagunak. Horrexegatik uste dugu gaur egin dugun omenaldia merezitakoa izan dela. Zorretan geunden, bai Yolandagaz eta bai bere familiagaz. Uste dut, itzultzen dugula familiari zeo zer. Bai Lidiari, bere amari, Yolandaren amari, osasun aldetik ez da ondo eta horrexegatik ez dau gaur gurekin. Baita ere Eugeniori ze gaurtik aurrera bere alaba eukiko du apurtxuet gertuago. Eta nola ez, Asierren aleginak aspalditik izan dira oso garrantzitsuak gaur honaino heltzeko. Hemendik aurrera Yolanda betirako egongo da gure kaleen izenean. Betirako egongo da bai bilbotarron bihotzean, baina baita ere kale honetan. Eta badakigu hemen egongo dala izugarrizko aldaketa, baina aldaketa horretan Yolandak eukiko du beraren espazioa. Eskerrak ematea gustatuko litzaiguke, alde batetik Deustuko Herriberako auzo elkarteari eta beste alde batetik egungo alkate jaunari eta udaleko alderdi guztiei bere babesagatik.